Kaixo, bideo honek ditzkonpe du irakasleen gaitasun digitalerako esparru europarraren seigarren arloari buruzko azalpen labur bat jasotzen du. Seigarren arloak ikasleen gaitasun digitala sustatzea du helburu. Hau da, ikaslea gaitzea teknologia digitalak sormenez eta arduraz erabiltzeko, informatzeko, komunikatzeko, edukiak sortzeko, ongizaterako eta arazoak konpontzeko. Ikasleen gaitasun digitala sustatzeko beharrezkoak diren gaitasun pedagogiko espezifikoak azaltzen ditu. Ditzkomp, herritarren gaitasun digitalerako esparru europarrean oinarritzen da, honen bost arloa kontuan hartuz. Arlo hauetatik abiatuz, bost gaitasun bereizten dira. Lehenengo gaitasuna, alfabetatze mediatikoa eta informazio arlokoa. Hau da, ikasleak ingurune digitaletan informazioa bilatzera, antolatzera, prozesatzera, aztertzera edo eta interpretatzera behartzen dituzten jarduerak proposatzea. Bigarren gaitasuna, komunikazioa eta lankidetza digitala. Hau da, ikasleak komunikaziorako, lankidetzarako eta partaidetza zibikorako tresna digitalak erabiltzera behartzen dituzten jarduerak antolatzea. Hirugarren gaitasuna, eduki digitalak sortzea. Hau da, ikasleak eduki digitala hainbat formatutan egokitzera eta sortzera behartzen dituzten jarduerak garatzea. Laugarren gaitasuna, erabilera arduratsua. Hau da, neurriak hartzea, ikasleen ongizate fisiko, psikologiko eta soziala bermatzeko teknologia digitalak erabiltzen. Bosgarren gaitasuna, baliabide digitalen bidez arazoa konpontzea. Hau da, ikasleak arazo teknikoak identifikatzera eta konpontzera behartzen dituzten jarduerak burutzea. Bideo hau seigarren arloari buruzko azalpen labur bat izan da. Gainontzeko arloi buruzko azalpenak beste bideo batzuetan dituzue eskuragarri.